Ze sandorre. Haze hostika euskirai. Oi, betelanien. Venga, ba, denpori hasta penalizetan, ero? Ba, hau gaitik aldendu da. Jode, beste poto bat. Itzetik ultzera. Eke batio jalan. Zeita, ari. Ah, indarra gartu. Txapaketa upanza bat. Animo, azken txapar gaudeta. Gau, Gernikako eta Iruñeko saioan azertu da. Ikusten ari garena Gernikako kuadroa da. Bai, Gernika nabaitu zen bertsolari guztiak zeudela erio batean, finalera pasatzeko dena kalegin hortan eta inorketzukan kontsoirik ezkiak. Eta horrek eragintzen, ba, saio oso osoak ez entzutea, baina ale bertso ale honak entzun den dituen oso honak. Iruñako saioa ere gora beratzen izan zen, baina media altukoa. Eta oso onak izan zirenak kopletako saioak. Bai, Aitorrek eta Ametxe, hanka batera belarri bat finalean ez dutitzeak, ba, emantzion oinarri sendo bat saioa. Galdera gaiztoa! Noizko ikusiko dugu, jenteak saku eta guzti etorten sarrerak lortzeko. Bueno, bertsozalia entzule zoragarria da, bai? Baina nik ez dut uste, ezaugarri bat espaldin badu behintzat, da gara izibiltzia. Min jaundik ematen du, jendeak kanpon ustiak, baina soluzioik ez du, eta frontoi jaundiguak eitia ez da soluzioa, ba, atiak inberdi jaundiguak. Zer sentitzen da, danak etzera joan eta zu hemen, lanean, geratzen zarenean? Ni eta beste batzuk, baina bueno, geuk onartu behen hemen lana hile eta bueno, beste ordu erditxo bat esamen gaketi ez da kalteako izango. Ondo pagatuta egongo da? Ez, zorra gengut jo gara hona torteatik. Saioak amaitzen diranean, entzulek eta zalek ba, bertzoak zelan joan diran, komentetan dabe. Eta zeuek, antolakuntzakok, zeren ganean egiten duzu berba? Komunak, komunetan papera falta zala, kritikak egon diala. Gaur hotza ere izan dugu, bero gaioa noizko? Hombre, lanian ibili gaienok ez du hotza asko euki. Zaita berriro egin. Bai, Gernikan asko hori zuten rekurso hori eta horrekin lortzen dena da publikoari lehengo bertsoen hori hartzuna, belarriratzea. Guru jakin zuena da Gaztelumendi, bere irakaspenak nahi nituzke segi, bera eta bera joan, baina ez beregi. Diozu berakoa atsegin zaizula, baina nik uste gora joan nahi duzula. Sustrai eta Beñaten arteko saioan txispak biztu zuena, Sustraien lehenengo puntua izan zen. Josu Jon deitu zionekoa. Bai, baina hori ez ditu ahobiko labana izaten da sarri zenik zuri esaten baldin badizut nortzaren horrek zuk esateko daukazuna mugatu egin dezake. Ba, oraingoan ondo ateratzen. Ene Josu Jon lagun, alakoren baten, jubilatzea ez da, erresa izaten, beti zabiltza txapa galantak ematen, bihar Gernikan eta etzi arrasaten, ez duzu inoiz jakin isilik egoten. Nilen jaurlaritzan gaur Petronorren nago, baina gaur agintzen dut lehen baino gehiago. Oindala pare bat urte edo Alaia Martin eta Bello junginan txilidarekura saio bat egitera inbergendun, ba, txilidan eskulturen inguruan kantatu bergendun. Eta santzi guten, ba, goizeko hamarrak aldeako ara azaltzeko, azaldu ginean, itxita zehon, azkenean sartu ginean, santzi guten itxoiteko leku baten, eta etorri zen segurata, eta galdetu zigun ia azafata ginean. Eta, bueno, pixkatez estereotipo horrekin jolaztuz guztun grazia egin zigun, eta, bueno, berari haundi hau esan genion ezetz, bertxolariak ginala. Ba, igual, amabitarako juteko zan, eta ratzaldeko bostak, eta orduntxe bazkaltzen azteko oraindik. Bazkaria ekarri eta espagetia tomatei gabe. Eta holako gauza bat sufritu ditu, dago gauza xelebriak, bai. Ametxe eta Unaik egindako ofizio aukeratu dugu lehenengo,
bakoitza bere paperean oso ondo sartu zen. Gai potolo bat da. Zaxamurra. Afari partean. Lasainik esango dut dena hitz batean. Zuk hartu dukados bat behatzen artean. Eta joan balkoira bien bitartea. Dukadosaren hori ideia ona bapo. Balkoira joango naiz ez dute ingo salto. Hautsontzi bat beharko dut bihotzaren zako. Koplak, sahardo bezala. Tragomotxa, eta maiz. Txurrot! Eta begira Jolanda dator, tasi ez da bukatu da, preparatuta daukan zeo zerretorri zaio burura. Morbo pixka bat ba omen dauka, baina non daukan ez dakit. Agure denak etortzen dira, bera ikusteagati. Zuk diozu agureak daudela gure joliri begira, baina ondoan dauden erdiak zurrungak hasi dira. Zurrungan daude, Mariano ez dago, zurrunka dago Iturgaitz. Horrela ezin dut gehiago eta pesoera pasako nahi. Hobeto dugu bai biok ere guk pesoera joan da. Zorain ulertzen dut kantu hori eternamente Jolanda. Eternamente, eternamente, ala kantatzen ditugu. Askorik ez dugu lertu baina, behintzat siesta egin dugu. Kartzelako gaia Iturriagarena aukeratu dugu, beak elduziolako pixu gehiena zeukan gaiari. Ez urrondoko aragia da, gusto gehiena daukena. Yep. Segituan sentitu dut, antxietate krisia. Hauen ostetik beti hor, etortzen da polizia. Timbrea jota etxean, dauzkat hori da segida, nire bila datozela, bertzo zenbaiten arira, hitzak eraman behar banau, Espainara urrutira, kazetariak hitze ezke, zergatik ariote dira. Bakarka baizu zer, askotan ez dugu nahi izaten gai batzuk hartu, eta neuri ere min ematen dit, ez da, ba, herri honetan oso presente dagoen errealitate batean, eta norbera bizi ez duena, ba, horrekin aritzak beldurra ematen duelako. Baina, ba, hori, txapeketako esperientziagatik egin dudana da, etorri den lehenengoari heldu. Bestela, lehenengoa baztertzen denean, bigarren honik ez da egoten. Eta, bueno, ba, enuke agorero izan nahi, baina, bueno, ba, arrisku hori, ez da egit ezistitzen dan, baina gauzak hartzen ari diren bidearekin, ba, ez zait iruditu hain irreala ere, zoritxarrez. Postrearekin zerbeza pixka bat, ez ditxu? Ba, bai. Ara ze suertea, beraz edatozen sagarrotegia. Bueno, zuek ere zorteko baldin bada zaudete, hartu parte gure lehiaketan eta asmatu bersonen amaiera. Beste soluzio bat irakasle bada, euskaltegian solik esaten da gara, hori nun esaten den esaidazu ara. Amets, igandean zuri tokatu zitzaizun, loteria. Bai, ia zemaki honek saria zein ematen dion edo. Lehenik bata atera zen, gero zenbaki gehiago,
Zazpia eta zortzia, hori askozaz nahiago, bederatzia ta bata, tira oso garbi dago. Ba, Sagardoz, Garagardoz eta Aragiz betetako saskia, Xabier Azkuri tokatu zaio, eta ea datorren asteko saskia zuri tokatzen zaizun. Amets, Maialen, aurten zertan ari zarete arreta jartzen edo, zer da bersoak egiterakoan bilatzen ari zaretena? Bueno, itz azkar esateko eta hemen gaudenez, ba, pixkat gaiak mastikatu, digestioa egin, eta bueno, nire galdik pasata gero bersotan hastia. Hori, denbora azkarrean, digestio azkar bat, eta bai, nire bersoa nola esan alantzia dan Maialenen berdina beste modu batea esango dut. Ni barrutik kantatzea bilatzen ari naiz, askotan sentitzen zelako eta txapelketak naiz eta istura diferentetan jartze zaitun, bueno, beste hau batzutatik kantatzen eta nire barrua bilatzen, jartzen dizkidaten egoera horietan identifikatuta eta gero kantatutako berso horrek ere identifikan azala ni, ba, pixkate komplikatuki hori da bilaketa. Beste final batzuk ere probatu dituzue, ze eskarmentu, ze ikasi duzu final horietatik? Bueno, nik kasu honetako finala bakarra dut. Probatu aurrez eta haren oroitzapena batetik oso da goxoa, baina behar bada ikasgaia edo uzten dizuna da oso ariketa luzea dela finala. Goizekoa eta arratsaldekoa da eta goizetik hasten dela. Eta ariketa luzea dela, nahiz eta, bueno, Maialenek luzeago egiten ere probatu dauka, baina, bueno, bai, batez ere resistentzia ariketa bat ere bada, nahiz eta etengabe kreatiboki zu albezain potente oden saiatu. Bai, eta gero finaleko eguna, ba, festa handi bat da, ez? Eta lehen gaia eta mamia eta funtsa bersoa da, eta kasu hortan gainak berso lehiaketa da, eta txapeldun bat izendatuko da egun hortan. Baina han kantatu degun guztik, eta ez da topiko bat, ba, badakigu festa handi bat eta zita handi bat dela, ez? Eta bersotatik areago dijoan egun bat, ez? Eta hor gertatzen den fenomeno sozial eta emozio eta iritzi eta bat eta beste. Bueno, euskeraz egiten den ekitaldi handiena da Euskal Herrian, eta ekitaldi kultural handiena, eta baduka berso ez aragoko beste zerbait, ez? Eta nik uste dut kokatu behar dela bere kontestuan ere final hori, ez? Erotu dira, bagoitza saiatuko geha, pasatze balin bakia bintza. Alik eta onduen kantatzen, eta alik eta gure egin nahi horretatik horbilen ibiltzen, ez. Baina, nik uste gogoan gehatzea eguna kontestu hori dela, ez, festa handi horren bai, izaera. Bai, eta guztet, esan duen aritik disfrutatzeaz aztu gabe joan behar dela ba, egun hortara, eta bueno, ba, bestei ere hori serbitzeko esperantza, baina norberak asko disfrutatzeko aukera daukala eta penalitzakela galtzea. Osondo, bueno, abertz beken ikusten zaituzte egun, eta zuen nahi badezue, urren guaztarte. Agin! Agin! Adresan! Tapuruka betxoka! Ha ha ha!